Hainbat sektoretan eragin du koronavirusaren krisiak, bai ekonomikoki, bai harremantzeko moduan, eta kolektibo horietako da injustu sortzaileena. Besteak beste, eskakeitaneko kideek, ba, bete-betean harrapatu ditu koronavirusaren krisiak, izan ere azaro bukaeran argitaratu zuten diskoa, eta orain entxegoak egin ondoren, orain ziren birarekin hastekoak. Hiru bat kontzertu eskaini ostean, bertan bera utzi dute bira, baina etxean ez dira bakarri gelditu, eta egin dute alako bideoklip kolektibo bat, bai gustoko dituzten eta laguna dituzten artistekin, baina baita ere beraien entzuleekin ere. Horren berri izateko elkarrizketatu ditugu Pello Armendariz abeslaria, Julen Idigoras bateria jotzailea eta Olat Salvador teklista. Bueno, diskoa azaroa bukaeran kaleratu zenuten, Durango etorri zen gero eta gero zentratu zinaten, ba hori zuzenekoak prestatzen, ez? Gauza bat diskoa izango da, beste bat izango da publikoarekin interaktuatzea, zuzenekoak ematea, lehenbiziko hautsaila erdialdean izan zen eta kasi hilabete ez da pasa eta, bueno, koronavirusaren asuntoarekin eten dira kontzertu guztiak. Nola daramazue eta nola eragin dizue horrek? Ba, alde batetik, bueno, behintzat lehenengo aurkezpenak eginda, nik uste dut azkenean ez dela goza bera hasieratik bertan bera gelditzea edo martxa hartzen hasi eta eten behar izatea. Nik niri bai eman dit pena, ba hori, orain estan bai mugagabe honetan geditu izanak, justo martxa hartzen hasi ginen momentu hortan. Eta bueno, ba, gero dauzka, ba, asko zalbo kalte gehiago, gure gogoak baino. Osa, gero horre, badago egitura oso bat, ba ezin duna funtzionatzen jarraitu, ezin dugu sikiera ensaiatu. Gainontzekoek ezakit hori bazenuten bira, ezakit bere alakoa zen bira, baina udarako bazen ituzten kontzertu batzuk lotuta, hori nola gelditzen da? Bai, ba, ez dakigu oso ondo. Osea, dena da pixkat, osea, kuarentena bajatu arte, osea, ez dute virusak hor jarrituko dut, orduan, pixkat, ba, hori, ez dakigu. Osea, hori horrean da, ez jakintasuna. Bai, guk badaukagu agenda, barkatu da, Julen? Badaukagu agenda, ba, hori, hemendikan udazkenen arteko kontzertuekin, eta oraindik ez dakigu, ba, hori da, guztiok daukagun ez jakintasun hau etorkizunera begira ez dakigula, noiz halko dugun, edo halko dugun, edo ezingo dugun, hori. Bai, esanet, guk, suposatzen da eukiko dugula fetxa bat nun, ja gure jarduera berriz garatu ezakegun, baina ez dakigu gainera zen modutan, bueno, beste sektore askori bezala honek afektatuko dio, segura aski, eta ordu noa intxeretan ez dakigu. Zuzeneko ibegira, zer egingo dugun, ez dakigu. Eta mona ondia, kagu, ni gutxenez jotzeko. Ba, ni kristo, ha. No, jotzeko, bateria jotzeko ja bakarrik, eh? Osa ez, ja, taldekidekin tamena delakoa bai, baina, bakit, eskalea teatzeko mono iguala. Kontua hartuta, guk, astero jo barra genula, iaia. Osa, kenduta deskansoren bat, hola, astekoa, baina gero dana zapatia, enekan. Bai, eta ai gaitz egiten zuzenekoen inguruan, baina karo, zue gaina eskaketan zerbait baldin bada, bueno, gauza asko izango da, baina jende asko osatzen duen talde bada. Bai. Orduan, ensaioak eta hori dena ez dakit. Bertan bera, zuena. Bai, bertan bera. De hecho, lokala martutenen dakago, eta hortarako, ba, o sea, askotan kotxez juten gea, eta, o sea, zinezkoa da. Eta zuen artean, bueno, behintza komunikazioa mantentzen dezue. Bai, azkenan laguna gera eta bueno, egia esan, egin genuen bilera saiakera bat ola nahiko informala aurreztu bat egiten dugu guztiak elkartzeko. Eta lau bakarrik elkartu ginen. Samar nintzen esanen jode ba, ez dut esango. Eta beste kontutxo bat, orain sortzaile zeaten aldetik asko dira ba, bueno, Facebookez, Instagramez, beste eduki batzuetan, YouTubeen zuzenekoak eskaintzen dituztenak, askotan aipatu da sortzaileen lana prekarioa dela, orain ikusle bezala eskertzen ditugu, baina bueno, kontatu pixka bat, tripak edo kontatu zein den horren egia. Nik uste dut kulturarekin gertatzen dela, nola konzebitzen dugun kultura guk askotan zerutik eroriko balitz bezala edo bai kultura eta bai entretenimendu, baina gure kasuan musika edo kulturaren atal horri dagokionez, orain ikusten da edo pixka eta agerian gelditu da,
bueno, musikariaren gaur egun musikariaren diru iturri bakarra baldin badago zuzeneko musika da. Orduan horrek ikusten ari da horrek baldintzatzen duela ere bai, gainontzeko guztia, diskoak ateratzea eta hor musika kontsumitzeko ukitzea. Orduan zuzeneko hauek eta gure ustez oso ondo daude, baina gu gutxienez ez dugu ulertzen, osea gu ez gara norbait entreten ditu behar duen ente antzeko bat. Gu pertsona gara eta guk gainera lan bat egiten dugu, kasu honetan musika dela. Eta orduan egia da eskaera hauen atzean eta bueno, denetari dago eta egia da denok ikasten ari garela kontsumo modelo hau eta hauek edo jarraitzen, inorrez da hemen esperientzia duna eta orduan baina bai gertatzen da jende asko kezkatzen dizkizula gauzak, baina ez du kontratazioa ez da inondik inora planteatzen. Hau da virtuala edo streaming bidezkoa denez, ba doakoa edo keinu bat bezala do ikusi behar da. Eta ez dut inor errudun bezala jartzen, baina egia da beste gauza asko duela urte asko horrela zirela, musikagatik nola pagatuko dugu, diskoa ez daldi badugu eskutan, ba orain pagatzen da, eta nik uste hemen berdina gertatzen dela. Ez daukagula egiturarik, ba, streamingo musika kontsumitzearena, katan zuzenuak, eta ez dugula konzebitzen, ba, hori kontratatu gertatela ere bai, baina horrela da. Zuek erabaki dezue edo bueno, zuek iniziatiba bat abian jarri dezue izan dela Espainetan odola zuen singeletako bat edo bueno, irratian asko entzuten dene abesti bati aurpegi berria jartzea, zuek etxetik jo dezue, gaina batzuk zuenak ez diren ohiko instrumentuetan, ezta? Eta ezakit nola izan da divertigarria izango zen prozesua da. Bai, bueno, egia esan Julenek hartu du ba, montajea eta koordinazioa eta nasketa guztia egiteko ardura eta besteok ba, abestia entzun, instrumentu bat ala moduz jota eta gero emaitza ikustea oso polita izan da. Eta nik uste ideia hori garatzen jugien eurrean ba, juntzela azkenean hasiera batean igual xumeagoa izan zen eta gero pues, proposamen bat bestearen gainetik ba, hori aterazen mai gainera, asko gustatu zitzaigun eta jendeak ba gonbidatu egun jendea edo proposamena luzatu diogunak ba hori asmo honez eta gogoz egin du eta uste oso pozik gaudela horrekin denok. Peiozu aurrekoan ze izkutuan azaldu zinen orain deia egin diezu bueno eskakeitan entzuten dutenei ba beraiek ere grabatu dezaten abestia kantatzen eta bueno holako beste videoclip collage bat egiteko asmoa duzuen. Hori da, ba, ideia da pixka bat, osea, gure jarraitzaileek parte hartzea, bueno, eta jarraitzaile direna, baina hori, errepikatzea ez idea hori, azkenean gure entornoko musikaria direlako batzuk, gero miristen dugun jendeare ondelako aurreko bidean, baina honetan, ba, nola, nik ez nekan ez lekurik, hori, ba, gure fanekin eta egitea da historia. Eta besteria egia esan hasieratik zegoen ideia, ez da pilo ez delako agertzen bideok eskatzea. Osea, hasieratik dena pentsatuta zegoen. Naiz eta oso modu kasualen atzera zen, zeko batzen ez montatzen ari nintzenean dana, pantaila erdi ditu nun, eta karo, bikoitia ezen behar dugu zenbakiak, edo horrela planteatu nuen. Eta hor duen erdian, abeslarian txat, bi kasilla zoden, eta esaten oko, peiota, igual, gozen sartza, gure laguna diren beste musikari batzuk edo, azkenean, inbesteko parte hartzea gonzen, esan genuela, jo ba, beste bideo bat egin behar genuen, jendearekin, ba, peio agertzea kantatzen, bidaltzen duten zale horiekin. Bueno, la bait ere, ezakit bide kolaboratiboak ere irekitzen edo, baina arte jendeak streaming bidez jasotzen du, baina zuek ere ikuslari nolabait ere eskatzen diozue edo harrera hori egiten diozue. Bai, gainera nik uste modu ona dela, jendeak ikusteko nola dagoen lan bat atzetik, ez? Eta guai dago, ba, komentatu egun guztiagatik, ez? Horrelako garaietan, ba, osea, krisionek agerian utzi du hori, ez? Komentatutakoa eta nik uste guai dagoela. Hori, ba, entretenimenduak ere badula bere lana. Ta gainera, bueno, nik uste polita izango dela ere, azkenen, hori, parte hartzean dia egongo dela pentsatzen dugu, eta bueno. Azken galdera hiruroi, zer moduz dara mazue, asuntoa, konfinamendua? Ja, taldea zarago, etxean, Bai, nirea saberezia izan da, nire kasua, ze justo mudantza baten erdian rapatu nau, eta da, errepente, osea,
incluso duela gutxi ezagututako jendearekin nagoela hemen sartuta eta bueno, divertigarri izaten ari da. Eta ondo pasatzen ari gara eta ona da, osea nere kasua guai da, ba. Ez. Osea ez dakat armairurik, ez hori, bueno, hori bat koltsoi badakat botata nere belan. Eta hori, baina ondo. Gainontzekoak? Bueno, ni egia esan egoera animiko guztietatik pasatzen naiz. Segun noiz galdetzen diazun, igual esate dizut ja ezin duela gehiago, edo ba esate dizut oso ondo nagola. Orduan... Nire momentuak dauzkat, ze... Bueno, alde batetik niri, beldur puntu bat ematen ditere bai, egoerak, eta bueno, ni nahiko hipokondriak honez, baina... Egia detxean egoteak agobiatzen nagoela, baina era berean, atera behar ez izateak ematen dizula lasaitasun hori ere gozatzen ari naiz, momentu konkretu batzutan. Eta bai erin izela nahiko gogo eta sakon egiten, alarrez ba ere, ba, atzen ari naiz, ze obsesio neukan edo ze obsesio dugun askotan produktibo izatearekin, eta ze garrantzitsua den, noiz benka, produktibo ez, ba, izate hori bilatzea, eta besterik gabe, ba, gustora gotera zerbait egiten, agian produktiboa ez dena, ez? Zenbaten du orain aprobetsatu behar dugula, konfinamendu hau, ezin ditugun gauza horiek egiteko normalean, eta igual planteatu behar dugu gure buruari, edo nire ustez nik daukadan gogoeta hori da, ba, gauza horiek egin behar izan ditugu, nahi dugunean egin behar ditugu berez, hemendik aurrera ere bai, eta ez dinera agobiatu horrekin, ez? Azkenean paradoxa bada, baina aisialdiarekin agobiatzeak ez dauka zentzua eta hiperproduktibo izateak ere. Orduan lasai hartzeko jendeari esango nioke. Ba, nik gure diskoa bezala denbora galtzeko. Hori da, eske gure diskoa oso ondo dator kasu honetan eta eta entzutea gonbidatzen dugu jendea. Nik agurtu hartzen zuztean esaten aprobetxatzeko konfinamendua gehiago sortzeko eta gu gehiago entzuteko, baina ez dakit Julen zuk esandakoa ta geo, bueno, esango dizuet aprobetxatzeko. Baita ere. Den arte zuen moduan eta adi segituko dugula hori publikatzen segitzen duzuen guztia, mila esker. Eskerrik asko, Maider.